hemen. Han ordua esaten da. Eta hemen, orena erraten duzue. Edo han, garaia da. Eta hemen, tenorea. Han tximeleta deitzen diogu, eta hemen pinpidina. Hemen, urtsintxa erraten duzue. Eta han, katxagorria esaten diogu. Hemen pastena arrea da, eta han zaina horia. Han kontu zibiltzen gara eta hemen kasu ematen dugu. Han olatuak sortzen dira itsasoan, eta hemen uainak. Hemen anitz gira, eta han asko gara. Oso pozik bizi garenak, han, eta hemen biziki kontent. Hemen larrazkena denean, han udazkena da. Baina han eta hemen, maitasuna gauza bera da. Maite zaitut esatea kosta egiten zaigu ordea. Bai han, eta bai hemen. Horregatik hasiko naiz gehiagotan esaten ikastolako irakasleak, 100 aldiz errepikatzeko agindu balitz bezala. Sortu baino lehenago, tamura horiek austea